Berriza ere hemen. Eskerrak eman nahi dizkizuet eta, bueno, esan kartzelan egon garen bitartean oso ongi ordezkatuak sentitu garela. Esaten dugunean, Espainiar Estatua ezin dela demokratizatu, ez dugu reprotxerik egiten ari inori. Ez hori sinisten zutenei, eta ez beste inori. Gonbidapen bat egiten ari gara. Eta gonbidapen hori oso simplea da. Espainiar Estatuan ezin dena Euskal Herrian posible da. Euskal Herrian bai da posible hori egitea. Euskal Herrian bai da posible burujabetza lortzea, eta bai da posible eraldaketa soziala. Eta beraz, etorkizuna bide horretatik etorri behar da, herri honek martxan jarriz prozesu konstituzionalagile eta herritar bat burujabetzaren alde burujabetza lortzeko eta burujabetzaren eduki printzipal bezala eraldaketa soziala ekarriko duen proiektu herritar eta ezkerreko batekin batera. Gauza bat argi gelditu baldin bada hauteskunde horien ondoren da Espainiar Estatuan erreformarik eta demokratizatzerik ez dela posible. Eta beraz horrek, ondorio bezala ekartzen duen, bigarren ondorio bada, hirugarren bideak ez direla eraginkorrak estatu honetan. Eta beraz, gelditzen den bidea amankomunean egiteko, konpartitzeko guztion artean da, nola herri honek, eta herri honek diodanean Euskal Herriak, dituen baliabide humano, ekonomiko, politiko eta kulturalekin, eraikitzen du gizarte justuago bat. Hemen hori posible delako, hemen bai, Espainiar Estatuan ez.